goizian zirriborroka izan du deu. Unai Gaztelu mendikin batea biloginan marrazten eta Miren Artetxe eta Igor Elortzakin bertxotan haitu dira. Eta horren haitzakin etorri naiz. Beti da plazerra muga alde honta pasatzea eta oso giro polita do, eta egun pasa polita itxeko aitzakilare bazan da. Egia esan harritu naiz, hain txikia izateko, bueno, giro berezia oso, eta jende asko interesa, bentsan liburuekin eta badirudi, bueno, eta gita hain txikia izateko inpresioa egin dit, egia esan, ez nuen, niretzako lehendabiziko urtea da, nuen ezagutze. Eta txikia izanagatik mugimendu handikoa bentsan. Ba oso giro polita, jendea dexente dabil eta salmentak ere, bueno, pixkanaka badoaz. Helburuare ez da saltzea, da elkartzea eta elkargune hau sostengatzea eta bueno, euskaldunon arteko topaleku bat bilakatzea. Hori da. Euskararen errepublika dela ikusten da oial batean, sageran. Eta bo, argia eta baltzan eta ez du nio garantzik gabe udaletxeari eskerak, egun hau antolatzeagatik. Euskarak lehentasuna bederen ukaitea, gauza ez ohizkoa da. Eta publiko ez ustezko bat badago eta jendeak uste du beti, erdarazkoak baizik nagusi direla, minan euskararen indaga erakustea bederen pozgarri da. Eta uste dut hortan ari giren guztientzat, be moralaren dako, ostiko bat, dena laguntza handi bat, ere, uste dut, Arnazgune bat nahita ez, eta gaina kriterioa, oso kriterio naturalarekin, eta urte guziz etortzen gara. Lehenbiziko urtetik nik uste hemen naizela, eta segitzeko asmoarekin. Eta momentu zegiarran ezin izan dut itzulia osoa egin, baina ja hartu dut, sarren handiarena, gero komiki ere bai ari izture barena, eta beti berritasuna badira. Gero aurkezpenetan eta naiz egoten ahal, hemen nago, hemen txiringitoa eta zeratzen, baina bueno, programa izugarria, oso ona. Ba, balio dute kolektiboa geha, musika kolektibo bat, Donosti inguruko musikal taldiena, ba, talde txikiak, gaur egun dituzten zailtasunak, ba, hoiei aurre iteko eta elkarri laguntzeko sortutako kolektibo bat. Nik uste kolektibo honen ingurun bildu gean taldeek elkarbanatze deun mentalidade bat badaola, ba, pixkat euskal kulturgintzaren sustapenarekin, bueno, pixka bat egiten dugu ideal hoiekin, eta ba, aukera ezin hobea iruditu zaigu zentzu horretan. Hemen elkartu den jendea eta hemen sortu den giroa, ba, oso bat dator ez, gure kultura eta musika ulertzeko moduarekin, eta orduan ba... Dana ez da Durango, urtean behin Durango eta punto. Horire bai, eskate. Zabaldu beste leku batzuetara ere bai, ez.